Eusko ikaskuntza, Udan Egoikoetxea. Ondo etorri dan hori, zeuetariko bakotxari, eta gaur Eusko ikaskuntzak bideratzen dagoan irratsaio honetan girotu proiektua da ezagutuko duguna. Eta horretarako geurera gonbidatu dugu Iñaki Garzia. Ezer baino lehenago, Iñaki, ondo etorri. Mila esker. Bueno, girotu proiektua garapen iraunkorra unibertsitate arloan integratzea helburu dauen proiektua da, baina nik uste dut hemen denboran atzera egin beharko geunkela, eta Eusko ikaskuntzari jagokon arloa aitatu, ezta? Oker ez banabil urte bi inguru daroaz Eusko ikaskuntzak arlo honetan beharrean eta arlo honeri Iñaki indarra eman gurean. Ba, jala da, orain dela bi urte hasi ginen lanean, Euskal Gizarte osoko jendea parte hartu zuen honetan, gutxi gora bera, 300 pertsona inguru parte hartu zutela, eta bertan plan anitza prestatu genuen. Plan honetan lehenengo eta behin egin genuena izan zen begiratu zer den gertatzen ari dena gizartean gaur egun, garapen iraunkorraren kontuetan, eta gero hau ikusita zentzen egoera gizartearen radiografia eginez, galdetu genuen zer da, orain galdetzen ari garena da, ze egin dezakegun arlego honen inguruan. Garapen iraunkorra esan dugu, garapen iraunkorra zer dan bere definitu beharko dugu. Gizarteak norabide bat dauka, abiadura handian dabil gizartea danoko ondo dakigun moduan, baina kontua da, ia gizartean nora doan, Iñaki, ezta? Ba, jala da, garapena gaur egun bakarrik neurtzen dugu PIB dalakoarekan, Produkto Interior Bruto deritzona, eta guk uste dugu hori ez dela ona, ez? Ikusi dezakegu nola gure gizartea ez duela aurrera egin beste arlo askoetan, bakarrik arlo ekonomikoan aurrera egiten dugula, eta gure inguru giroa eta hainbat gauza atzera utzi ditugula alde batera, eta ala jarraituz ikusten dugu txarrera joango garela, eta gero eta gizarteratuagoko arazoak izango ditugula honen arabera, ez? Lan honetan, 4 txosten atera dira, Eusko ikaskuntzak prestatuko 4 txosten, bere proiektu espezial honetan, eta orain 4. ateratzear dago, 3 atera dira, eta 4. abenduan aterako da. Bertan, erantzuten dugun galdera da, zer egin dezakegu garapen iraunkorra bultzatzeko Euskal Herri osoan, ez? Eta bertan ikusi dugu, garapen iraunkorra oso gauza konplexua dela, ez? Momentuz, gizartea daukan alako zentzua ikusten duena garapen iraunkorra ez dauka argi, ez daki zer den, eta, guk uste dugu garapen iraunkorra leku guztietan dagoela, ez? Gauza guztietan lan egin behar dela, eta lan asko dagoela egiteko, eta mezu hau gizarteratzeko uste dugu unibertsitatea leku oso proposa izango dela. Unibertsitatea aitatu dozu, horixe lekua proposa dela, azken baten hezkuntza sistema, ez da? Hori da. Garapen iraunkorra gaur egun bakarrik bi hitz dira, ez? Eta agun nahi dugu, garapen iraunkorra bidaltzen duen mezua, sakondu eta bermatu, bai unibertsitatean eta bai gizarte osoan. Nik orain prestatu dudan proiektu honetan, girotu proiektuan, egin nahi duguna da, formakuntza bideratu garapen iraunkorraren ingurura. Eta horretarako 4 linea estrategiko definitu ditugu, eta bertan ikasleentzako prestakentza bideratu garapen iraunkorrera asignatura pilotoak bilatuz, eta hauen lerro kurrikularra aldatu garapen iraunkorrera. Ere bigarren beste linea estrategiko bat izango zen irakasleentzako formakuntza sakondu
seminarioen bitartez, jardunalduen bitartez, eta plataforma multimedia baten bitartez. Halako ikusi dugu nola unibertsitate osoan jendea eskolan egiten dago honi buruz, baina oso atomizatuta. Bakoitza bere departamentuan lan egiten du, bere lanean, eta agian bere ikaslei halako kutsu txikia ematen die. Deno batera lan egiten badugu, lana erraztu eta ugalduko da askoz ere gehiago. Beste linea estrategiko bat izango zen halako investigazio proiektua garatzea. Investigazio proiektua garrantzitsuak dira batez ere indikadoreak garatzeko. Gaur egungo indikadoreak esan bezala bakarrik ekonomikoak dira. Adibidez, Produktu Interior Bruto eta halakoak. Eta hori bakarrik ekonomikoak izanek ez ditu kontutan izaten gizartearen konforta, bere bienestar soziala hori ez duten neurtzen. Eta horretarako lan asko egin behar da benetan ikusteko daukagun garapena gizarteari on egiten dion, ala ez bakarrik bere poltsikoan. Hori da, ez arlo ekonomikoa baino, ez da? Hori da, baizik eta bere hezkuntza hobetu dela, bere sanitatea hobetu dela, bere ingurugira ondo zaindu duela, eta benetan aurrera doan herria dela, baina ez bakarrik ekonomikoki, baizik eta gizartean ondo dana. Eta azkenik, laugarren linea estrategikoa izango zen, garapen iraunkorraren aldeko kultura garatu eta bermatu. Eta horretarako voluntariotza bat prestatu nahi da, ikasleak berak izan daitezen ideia hauek sakondu dezatenak, ez? Beraiek garatzea eta sakontzea ideiak, adibidez, bizikleta bat organizatuz eta ikusiz mugikortasuna arazo larri bat dela, eta gaur egun kontaminazioa ez dela bakarrik industria sortzen dutena, baizik eta gure kotxeak, bakoitzak erabiltzen duena, ere kontaminazio handia sortzen dutela, eta hori txikitu behar dugula, eta mugikortasuna gero eta txikiago ginez. Adibidez, kampus alboan dauden lekuak hobeto ezagutu eta zaindu, halako benetan pertsona bakoitza barneratzea eta sakontzea ideia hauetan, eta ikustea garapen iraunkorra oso konplexua dela eta alderdi guztietan ukitu behar dela. Iñaki, hau girotu proiektua zeure proiektua da, zeuk egina da, baina esan dugu moduan Eusko Ikaskuntzak hemen daukan arloaren barruan dago, ezta? Garapen iraunkorraren barruan dago, eta zelan etorri jatzu zeuri girotu proiektua egiteko asmoa, gogoa edo aukerea? Bai, 2 urte hauetan zehar ikusi dugu nola hezkuntza oso garrantzitsua dela garapen iraunkorra bermatzeko. Eta ez gu bakarrik, unibertsitate barruan irakasle asko dauz ikusten duten hau garrantzitsua dela. Baina esan bezala, bakoitza bere aldetik egiten du lan eta ez dago oso kontzentratuta. Orduan, denok batera bildu nahi duen proiektua da, ez jendea alde batera utzi, baizik eta batu eta lotu. Eta bueno, eragile ezberdinen arteko interakzioa izan behar dela, eta zeharkapena lan ardatz moduan ekarri behar duena da. Eta bueno, oso konplexua eta multidisciplinarra dela, lauan hau ez da erraza izango, ez? Denbora askorako lana da, gu bakarrik hasiera eman nahi diogu honi, eta bueno, irakasleak eta ikasleak izan behar dira hau aurrera ematen dezatenak, eta gu bakarrik lotura izan nahi dugu gizartearekin, ez? Unibertsitate eta gizartearen artean. Unibertsitatea aipatu dugu behin eta berriro, eta zuk aitatzen duzunez, unibertsitatea da kasu honetan ardatza edo muina esango geunke. Zelan sartu girotu proiektua unibertsitatean Euskal Herri mailan, ezta? Bai, hala da, unibertsitate guztiak unibertsitate guztietan sakondu nahi dugu, ez? Gaur egun Euskal Herrian 5 goi mailako unibertsitate ditugu, eta bertan, irakasle ezberdinak dauz lan egiten honi buruz, eta muga horiek, unibertsitate bakoitzeko muga ganditu nahi dutugu, eta guztien artean lan egitea nahi da Euskal Herria sedea izanik, ez? Hori zelan egingo duzu, esan duzu hau epe luzeko lana dela, eta hau oinarria baino ez dela, ez da? Baina hasteko zelan egingo duzuela, Iñaki? Lehenengo agente estrategikoak definitu ditugu, ala garrantzitsuak direnak honi harrera ona jasotzeko unibertsitate barruan, lako agente estrategiko batzuk daude ala nola errektoretza,
departamentu bereziak, adibidez, UPV barruan, Euskal Herriko Unibertsitatean, katedra UNESCO bat dago garapen iraunkorraren inguruan, orduan, hauek izan behar dira jenteak benetan aurrera darametanak proiektua, ez? Baina ez bakarrik hauek, ez instituzio mailan erabakitzen dutena, baizik eta ikasleak, bere irakasleei benetan grina erakutsi eta esan, aizu, guk ere hau sakondu nahi dugu, eta horretarako voluntariotza garratu nahi da, eta hori da idea, ez? Denon artean denok parte hartzea eta frente guztietan lan egitea. Hasieran zaila izango da, eta gizarte oso individualista batean gaudelako, oso harin mugitzen garelako, denbora oso harin pasatzen da, eta jende asko hasieran ez da oso receptiboa izaten, eta ez du argi ikusten hau, esaten dute hau ez da nire gaia, nik beste gauza batean lan egiten nahi naiz, baina hori ez da egia, garapen iraunkorra gauza guztietan dago, eta ikusi behar dugu benetan hau garrantzitsua dela, aurrera egin nahi badugu era genuino batean, ez? Garapen genuinoa izatea, ez bakarrik ekonomikoa. Garapen hau benetan genuinoa izateko indikadore berria sortu behar ditugu. Ikusten badugu gure benestarra zein den azken 30 urteotan ardatz hau ez dator bat ekonomi indikadorekin, ez? Ardatz hau benestarrarena apaldu egin da azkenengo 30 urtetan eta ekonomikoa aurrera doa. Gero eta gorago. Gu nahi duguna da indikadore ekonomikoa benetan epeldu edo pizkat apaldu eta benetan bienestarra benetan aurrera egitea eta gora egitea eta horretarako leku guztietan lan egin behar dugu. Baina Eusko Ikaskuntzak proiektu honetan ez du bakarrik unibertsitatean lan egingo. Hori da. Baizik eta alderdi guztietan lan egin nahi du. Bai instituzioekin, bai udaletxeekin, bai beste eragile sozial ezberdinekin, ez? Hau bakarrik zutabe bat izan daiteke beste zutabe askorekin batera. Azken baten eragile desberdinen arteko elkarrizketa bat dalako behar dana, ezta? Bai. Benetan hau aurrera egiteko ez dugu pentsatu behar instituzioak edo enpresa handiak direnak hau aurrera eraman behar dutenak. Aurrera eraman behar dutenak gizartea bera da, bakoitzak hau sakondu, barneratu eta ulertu bere akzio txikiekin benetan hobetuko duela bizigaren lekua eta ez pentsatu beste batzuek direla aldaketa sortu behar dutena, baizik eta bakoitza bere akzio txikiekin izango dela aldaketa sortuko dituena. Ineke, adibiderik ipini ginke, ze garapen iraunkorra dinogunean, askok eta askok esaten dugu, ingurumena, ezta? Zenbat kutsatzen dugun, edo holango gauzak entzuten dira garapen iraunkorraz berba egiterakoan, baina adibideak ipini ginkez gebre entzuleak hobetu ulertu dakian, ze geuk eguneroko bizitzan asko egin ginke uste ezarren, ezta? Bai, hala da. Beti garapen iraunkorrari hitz egiten dugunean jendea bakarrik alderdi ambientalista ikusten du. Ez da alderdi ambientalista bakarrik sakondu behar, baizik eta alderdi ekonomikoa ere garrantzitsua dela ikusi dugu. Adibidez, fiskalizazioa eragile oso handia izan daiteke aldaketak egiteko. Alderdi soziala ere oso garrantzitsua da. Garapen iraunkorra ere gizarteak dituen sare sozialak garatu nahi ditu eta ugaldu, hori ere
gure izaera ez galtzekotan garrantzitsua da gaur egun sare sozialak oso murriztuta dauz, bakoitza berera doa bakarrik, eta bueno, hau aldatu behar da, ez? Euskal gizartea ez da inoiz errola izan, aldaketa oso handiak izan ditu, eta bueno, dagoen kontestuan ikusi behar dugu. Berriro gure izaera lortzeko, gure ez dakit nola azaldu. Sustraia galdu barik aurrera jarraitu, gure sustraia galdu barik, bai. Aurrera egiteko, aldaketak leku ezberdinak egin behar dira, ez? Garraioa oso garrantzitsua da, esan bezala ekonomia, ez bakarrik inguru giroa, gure sanidadea, osakidetza ere, arazo larriak izan dezake garapen iraunkorraren alde lan egiten ez badugu. Orduan, zer da garapen iraunkorra, ez? Garapen iraunkorra ikuspuntu oso anitzak ditu, eta zer ulertu behar dugu garapen iraunkorra moduan? Bai, askotan entzutzen den galderea da, Bai, ez? Garapen iraunkorra benetan daukagun mundua, daukagun eskalderria, ez hipotekatzea urrengo generazioa izango zen, ez? Urrengo belaunaldiak eman diguten prestamo bat bezala ikusi behar dugu. Hau da, guk ondasuna handia daukagu, bai naturan, bai gizartean, eta barretan, ez? Eta ondare hau ez galtzeko, guk urrengo belaunaldiei emango dioguna ikusi beharrean, beraiek guri utzitako prestamo bat bezala ikusi behar dugu, ez? Eta orduan, ikusi behar dugu zer utzi nahi diegun urrengoei, eta zer nahi dugun gaur egun. Eta zer nahi dugun aurrerantzean izatea. Eta hori da garapen iraunkorra, ez? Ikustea zer nahi dugun aurrerantzean, eta nola egin, eta ez izatea kontutan bakarrik ekonomia, baizik eta beste arlo askotan garapena izatea, eta garapen genuino bat, garapen on bat izatea, eta gizarte osora alderatzen dena. Azken baten geure bizitzako arlo guztietan dauka eragina horrek, ezta? Eta ez baditugu zaintzen edo jagoten arlo horrek ez daukagula zer eginik. Esate baterako hori litzateke garapena edo evoluzioa denporan zehar, ezta? Luzatu geure aurrekoek emon deuskuena arlo guztietan geure urrengoei bere itxi daioguen, esan beharko gonke kasu honetan orduan. Bai, hala da. Aldaketak oso nabariak izan behar dira, eta ez dira belaunaldi batetan edo bi belaunalditan lortuko. Aldaketak nabariak izatekotan, pizkanaka eta apaltasunez lan egin behar dugu, baina ezin gara gelditu, baizik eta orain bertan hasi lan egiten eta gauzak aldatzen, eta horretarako alderdi guztietan lan egin behar dugu, eta bueno, ez bakarrik ikusi inguru giro kontu bat dela, ez? Benetan hau ez badugu garatzen, gero ekonomian ere arazo larriak ekiko ditugu, eta hori ja ez da inguru giroa, hori gure poltsikoa da, ez? Gasolina asko igotzen bada, ikusiko dugu nola ezingo dugun kotxea atera, ez? Eta hori ekiditzeko, orain ja lanean hasi gaitezke, ez? Adibidez arkitekto bat hiri bat egiten duenean, ikusi behar du nola integratu, ez bakarrik lantegiak, baizik eta lantegiak eta bizi garen guneak integratuta egon behar direla. Hau da, mugikortasuna ez garraioa, baizik eta mugikortasuna murriztea. Hau da, gero eta gehiago ikusten dugu nola lan egiteko, 2 ordu eman barritu kotxean, edo trenean, edo garraio publikoan. Eta sarri askotan kotxean pertsona bakarra. Pertsona bakarra, gero eta atasko gehiago, eta bueno, ikusten dugu nola garapen iraunkorra alderdi honetan adibidez garatzeko ikusten da nola oso merkea dela gaur egun garraioa, ez? Garraio publikoa ezin du honen aurka lan egin, beti oso defizitarioa da, ez? Eta zergatik da defizitarioa? Benetan garraioa externalidade asko dituela barneratu barik, eta hauek barneratu behar dira. Zeintzuk dira externalidade hauek? Kotxe bat kanpora ateratzen denean kutsadura basartzen du, eta kutsadura horregatik ez du ordaintzen, baina ez du bakarrik kutsadura sortzen, hori alde ambientalista izango zen. Baizik eta sare sozialak gero eta murriztu egiten ditu, ez?
etxera altzen garenean, kantzauta altzen gara, bi ordu kotxean eman onduren, istripuak egoten dira. Ondorio asko dauka kotxea hartzeak, ez claro. Urtetan daban, kea bakarrik, edo konsumitzen dugun gasolinea, ezta? Eta... Ni neu esate baterako bakarrik etorten az, goizero kotxean, inorekin berba egin barik, inor ikusi barik. Hala da, ez? Eta kostu guzti hauek ez dira kontutan izaten, ez? Sare sozialak nola neurtu oso zaila da. Adibidez, guk izan dizakegun arazoak etxean gure familia ez dugula ikusten, gure lagunekin ez gaudelako, istripu bat izan digulako, eta ja ezin garelako benetan ondo bateratu gure ingurukoekin, ez? Orduan guzti hauek uste dugu, externalidade guzti hauek garraioan barneratu behar direla. Eta horretarako indikadore berriak sortu behar dira. Hau da, ikusi genuen adibidez kasu zehatz bat zen Alemaniako enpresa bat gambak saltzen zituena, ez? Eta honek Holandar erosten zituen, Alemaniara eramaten zituen, eta handik izoztuta gero Marrokosera eramaten zituen hauek bere azalak kentzeko, ez? Eta berriro Alemaniara enpaketatzeko eta Europasoan zehar saltzeko, ez? Eta enpresari ondo ateratzen zaizkio ekonomi kontuak, ez? Eta zergatik da, benetan garapen iraunkorra ez dugula kontutan izaten. Kamioi hauek kalean dauden bitartean, arazo larriak sortzen dituzte, istripoak, ataskoak, kontaminazioa eta bar. Eta gure fiskalitatea ez ditu gauza guzti hauek kontutan izaten. Gauza guzti hauek kontutan azten bagara ikusiko dugu, egin bar duguna da mugikortasuna murriztu, ez? Adibidez, enpresa hori ez izatea ongi, Holandatik Alemaniara, Alemania Marruekos eta Marruekos Alemaniara, baizik eta Holandatik Alemaniara eta hor ja dena egitea, ez? Merkea izaten bada, enpresa jarretuko dute hori egiten. Eta alan hainbat gauza ikusi ditzakegu, ez? Eta horretarako nola egiten dugu lan, ez? Bakoitzari, eske nik garraio publikoa hartu nahiko nuke, baina eske ez zait ez merkea ateratzen, ez zait ondo joaten zen, eta hartzen duten men, eta gero usten didan lekuan 20 minutu egin bar dut oinez, eta abenduan egiten duen hotzaekin nire kotxean bero noa, ez? Claro, ez da bakarrik instituzioak daukaten arazoa, guztio daukagun arazoa da, eta guztiok parte hartu behar dugu, eta horretarako debate oso sakona egin behar da honen egunoan. Eta horregatik uste dugu unibertsitatea ideia berrien garapen lekua izanik, benetan leku oso proposa dela garapen iraunkorra ugaltzeko moduan, ez? Bai, esan dezkuzun moduan, gerotu proiektuak unibertsitate arloan, azken baten garapen iraunkor hori integratzea dago helburu, ezta? Zehaztu duzu zinaki ardatzak, eta zelan ardatz horrek unibertsitatera eroan, asmo hori daukazu orain? Bai, hori da ideia. Orain egiten ari garena, agente estrategikoak behin definituta, hauekin hitz egin nahi dugu, eta hauen bitartez, hasiera eman, bai asignatura pilotoa garatzen linea kurrikular osoa honen inguruan, eta baita ikasleok beraien antolamenduan daukatena parte hartzea, baina beraiek autonomoki, ez? Ikasle kontsuak daukate alako delegazioak, ere daukate junior enpresa, asoziazioak eta bar, eta hauek benetan izan behar dira ideia guzti hauen motoreak. Benetan gazteak gaur egun oso politikoki korrektoa gara, baina gero ez gara benetan bustitzen kontu guzti hauetan, ez? Eta benetan hasi behar gara, pausoak ematen eta bakoitza bere zati txikia aportatzen honi, eta horretarako hitzetik ekintzetara pasatu behar gara. Eta zein harrera dauka proiektu honek? Zelan ikusten duzu bidea? Bueno, nik uste dut gu garatutako proiektua bi urtetan zehar, ez unibertsitateko proiektua hau hastear dagona, bi urtetan zehar oso sakona izan da, oso zehatza, oso ona, baina benetan pizkat gizartetik urrundu gara,
ala nola ez dakit, ideia hauek azaltzen ditugunean jendea ez ditula ondo jasotzen. Eta ikusi dugu nola 16. kongresua abenduan egin genuenean, pizkat kontsumo propioako kongresua izan zela. Horregatik uste dugu orain aldrebes egin behar dugula, orain arte egin dugun lana eta edukinak kanporatu eta horretarako gizarte oso apartu hartu behar du, ez? Eta horretarako sozializatzeko hainbat eta hainbat foro ezberdin sortu nahi ditugu eta bat unibertsitatea izango da, ez? Eta harrera, denetarik dago, ez? Jende asko uste du benetan hau ez dela garrantzitsua, garrantzitsua dela ikusten du, ez? Bai, baina ez dio garrantzia ematen, hori bai. Hori da kontua, ez? Garrantzitsua dela ikusten du, baina ez doala bat berakin, agian urrengo belaunaldiei izango da beraiek izango behar duten lana, baina ez gara guk orain egin behar duguna, hori ez da egia. Ikusten dugu nola gero eta gero txosten gehiago agertzen dira, eta ez bakarrik ONG-ak deritzanak, baizik eta instituzio oso orokorragoak eta askoz ere garrantzitsuagoak, ala ONU eta gobernuak ateratzen dituzte txostenak erakutsiz nola gure hondartzak desagertu daitezkela. Eguneroko kontua da hori, ez da? Eguneroko kontua, ez? Kambio klimatikoa deritzena, baina benetan gero ez da ideia sakontzen, beti gaude gauza berdinei buruz hitz egiten eta bakarrik hitzetan geratzen da. Gizartea aldatu nahi badugu ekintzak egin behar ditugu, ez dugu bakarrik hitza esan behar, ez? Gauzak egin behar dira eta gauzak azaldu, gauzak sakondu eta benetan erakutsi zer den garrantzitsua eta ikusi zer den garrantzitsua gure gizarterako. Nik ez dakit, Iñaki, geure entzuleak erarik aukiko dauan girotu proiektua hobeto ezagutzeko edo esate baterako informazioa eskuratzeko zeuekin bat egiterik dagoan. Bai. Guk beti ez bakarrik unibertsitateko jendea, kanpoeko jendea ere oso ondo onartzen dugu eta uste dugu gero eta jende gehiagoa gara, gauzak hobeto garatuko direla, ez? Eta horretarako, Eusko Ikaskuntzarekin kontatuan jarri daitezke edozein bulegotan, eta nik ikasle moduan Zientzia eta Teknologia Fakultatean ikasten dut, eta bere ikasle kontseiluan ere nago, eta edozein ikasle kontseiluara joan zaitezkete galdetzera eta jakitera zer den hau, eta gero, irakasle ezberdinak dauz, baina ezin ditut orain denak ezan zentzu diren, ez? Esatea Eusko Ikaskuntzan eskua zabali ditugula jendea honi bat egiteko, eta benetan ilusio askorekin jasoko ditugula ideia berriak. Orain girotu proiektuak aurrera jarraituko dagoela suposatzen dut? Bai, ala izango da, eta ez urte honetan zehar, baizik eta uste dugu urte askotan zehar garatu beharko proiektua dela, ez? Unibertsitatean aldaketak egitea zaila da. Irakasleak bakoitzak bere lana dauka, oso lanpetuta dago, eta gauza berriak ikustea zaila egiten zaio. Azken finean unibertsitateak gizartearen islada da, ez? Eta gizartea daukan individualismoa, kompetentza eta gauza guzti hauek unibertsitateak baditu berdin-berdinak, ez? Baina, momentu honetan hastear gaudela, ez dugu sinesten instituzioetan edo departamentuetan edo zentroetan, baizik eta pertsonengan sinesten dugula, ez? Bakoitzak egin alduen aportazioa benetan era individualean askoz ere garrantzitsuak izango direla. Ekimen asko egiten direlako bai unibertsitatean, bai instituzio mailetan, bai udaletxetan eta baina askotan bakarrik paperak dira, ez? Benetan gauzak egiteko pertsonak parte hartu behar dute eta guk pertsonengan gehiago sinesten dugu. Girotu proiektuan garapen iraunkorra unibertsitate arloan integratzea helburu dauen proiektu hau ezagutu dugu gaurkoan. Iñaki, zeuri eskerrik asko hemen egoteagaitik. Zuei, benetan oso garrantzitsua da jendea ikusteko zer den garapen iraunkorra halako ekintzak egitea. Mila esker.
Ondo segi, eta, entzule gogoratu hau Eusko Ikaskuntzak bideratutako ekimena dela, saioa dela, eta badakizue hilabeteko lehenengo eguaztenetan, azkenengo eguaztenetan, hementxe egoten garela. Oraingoz besterik ez, hurrengora arte eta ondo bizi.